Bueno, Urko, nahi duzunean, gizu egin zula orkezpentsoa eta ikusiko dugu zelan doan. Dena? Ia bat. Urko naiz, 26 urte ditut, eta duela ja 4 urte hasi nintzen euskara ikasten, hemen urtean Santurtzin eta ja 3 urte hemen Portugalete, eta nahiko posi. Eta orain dela 3 urte esan duzu, ez? Ez zinela? 4 urte bat. Zergatik hasi zinen euskaraz ikasten? Helburua zen nire hizkuntza ezagutzea, eta nik uste dugu lortzen ari garela. Poliki, baina, Zure hasierako helburua hori zen? Bai, gero erabiltzeko. Eta gero erabiltzeko. Eta orain zure helburua non jarri duzu? Zure muga? Ez dakit, momentuz ez dakit, erabiltzea gutxi momentuz, badakit, iaia dara ulertzen dut, baina gutxi erabiltzen dut. Eta nire helburua da, etorkizunean gehiago erabiltzea. Eta zuretzat erraza izan da euskara ikastea? Bai, gustatzen zait ikastea, orduan ez daukat arazorik, gainera etortzeko klasera eta hori ez daukat arazorik. Oso.